Agur bero bat berriz ikusentzule zareten guztioi. Arusa itxasadarrean Boiroko 35. bandera jokoan, eguraldi bikainarekin, horrela joan dira gauzak Euskotren Ligan eta gizonezkoentzat ere aitzakiri gabeko baldintzak momentuz, haitzeak indar gutxi du, une honetan 3 kilometro orduko ego ekialdetik anemometroa markatzen digunaren arabera, eta gogora dezagun nola dugun Euskolabel Ligaren sailkapena, 11 jardunaldi jokatu eta gero hori jok 128 puntu ditu, 8 garaipen, Zierbenak 2 garaipen da 108 puntu, jarraian Hondarribia, jarraian Donostiarra, 105 eta garaipen bat, eta laugarren Hondarribia, 95ekin. Sailkapenaren behekaldean, Ondarroak markatzen du lasaitasunaren langa, 47 puntu dituzte ondarrutarrek, gero Kaiku playoffeko postuan 28ekin, eta Zuloan etxeko trainerua Cabo da Cruz, 19 puntu besterik ez, eta mirari batez, mirari asko beharko lituzke Cabo da Cruzek postu hori errekuperatzeko, eta Kaikuren azken estropadetako igoera edo hobekuntza txiki hori ikusita, zailtasuna oraindik handiagoa dela esan daiteke. Eta ikusita batez ere, Miguel, orain txeitatu duzuna, zen maila ematen ari den, mirari eta besteren atzetik. Sailkapena begiratuta gauza asko erabakitzeke, erabakita barka. Batetik, berakoak garbi dirudi, beran orduan da playoffa ere bai, goitik ere bai noski, 2. posturako Zierbena eta Donostiarra, 4. gorako ere pipuntua. Urruka dago bai. Hondarribia eta Bermeo, eta gero 9. Ares eta Ondarra, horre 8. ere bada borroka. Horrek badakigu zer suposatzen duen. 8. beste azteukare bat, kokatuko luke, Bermeon eta Portugaleten. Orantxe epailek deitu dituzte, eta hemen kokatzen ari dira. Eskifaiak aurkeztuko ditugu, Ibon, lehen kaletik Kaiku dugu, 2. Lekitxarra, 3. Cabo eta 4. Ares, eta Kaikun aldaketa asko. Patroia azteko. Nabarmenena patroia arrokarorentzat gaur beste behin, Arran Luzia, estriborrean Diego Castro anketik, Markelen Lortza irutik, eta Miguel Piñeiro sartu dira. Ababorrean berriz, Ander Bilbao, eta Urdas Zeregido Arrobik. Aldaketa asko, tiragarri. Txapasek. Bai. 2. kaletik Lekitxarra izango dugu lanean, eta Lekitxarran ere aipatzekoa Diego Otero, Galiziatik aurten aruntza joandako gizona, ontzian izango dela gaurkoan ere. Atzorean zen, espaldatik, gaur gutxitan ikusten aldaketa, espaldatik 2. tostara Beñat Robles, hanketik beraz Aginaga Jai, eta ia astebuka ere egiten duen aldaketa, Osartzaldaik, 3. tostan Josef Cortez, sartu eta Jokin Urizar berriz, espaldatik, hauek estribotik. Bai, aipatu behar da Josef Cortez eta John Rubio, asteburuero estropada bat egiten ari direla, baina hau beti gora igotakoa dira, eta demoraldia bukatzen baldin badute, 10 estropada eginda. Ez dira txarrak. Txarrak. Haientzat ikaragarrizko pizgarria, eta klubaren etorkizunari begira ere, bultzada, ederra odol berritze hori. Zailtzeko prozesu hortan. Hori da, demoraldi hau ez dute inoiz ahaztuko. Cabo da Cruz buruz ere dida batean, irtera ostean hobe izango dugu, Ibon, oen irterarako prest dira. Lehenbiziko kaleko ez da txaurrekin sufritzen ari naiz. Zenbat luzeago. Lehorretik zuzenketak egiten, ari dira, hor dituzu epaileak, lehio txikian. Edo bestela 2. kaleko ez da hortxe, balizan kateatu, korapilatu, beste askotan bezala. Hori izango dela, tankera hori hartzen diot. Eta iruditzen neurri aldaketa handia da hori. Ea nolako Cabo ikusten dugun gaur, zaleen aurrean. Momentuz, bandera txuria orantxe goian, semaforoa keinukari, ez mugitu dira ontziak eta bandera txuria jaitxiarazi dute. Berriz ere, lehenengoari esan diote, ziatzeko pitin bat, Kaikuri. Bandera txuria berriro gora,
semaforoa gorri, bai, berdea. Kaiko estriborrera ekilatua bezala. Hasi da, jaun Andreok. 12. jardunaldia. Boiroko bandera jokoan. Uretan bandera txuria orgoian. Zer esango dugu, Kaborentzat azkeneko aukera, Miguel? Bueno, Fede gehiagik gabe. bai, azkeneko aukera estropada txukun bat egiteko eguna da hau, etxeko entzatez. Zaleen aurrean eta asmatzen duten. Besteak beste azpimarratu behar da, Arrobiko hankeko bat sartu dutela, Beontzitik igotakoa, Roi Fernandez, eta San Pedro, urte askotan ikusi dugu Ababorretik, eta Ababorrera eraman dutela gaur, ez? Oso gutxitan ikusten den aldaketa, Josme San Pedro atzo istriborrankan, eta gaur Babor gerri-gerrira, Mario Brion aurrera eta Luis Martinez sartu. Patroi aldaketa ere bai, atzo Leboran ikusi genuen, atzeko txopan gaur Manuel Gago. Bueno, Kabo, lehenengo aldiz esango nuke demoraldi osoan, estropadaren buruan kokatu da, lekitxarrarekin batera, are segundu batera eta Kaiku bira. Bueno, esan dezagun, Kabo aurkeztu eta gero, eta aldaketen berriman eta gero, laugarren kaletik Ares dugu, eta Ares urte askotan apalena izan da, Galiziako ordezkarien artean hemen, da begira, non, eta orain lasai eta indartsu ditugun, ezta? Bai, 9. lekuan, sailkapenean lekitxarra 8. 4 puntura du, beraz oraindik ere aukerak aditu izango ez ditu 8. bukatzeko, azken asteburuan egoteko, eta gaur bi aldaketa, bakarrik, Ares. Bueno, Kabo eta lekitxarra, aurretik, metro batzuk egin dituzte, eta, bueno, 5 metro behintzat, onak egin ditu Kabok. Gaur hor, lekitxarrako Ababorrari gara ikusten, Aitor Amorrotu eta Aritz Murfik tostak trukatu dituzte. 3tik 5 eta 5tik 3. Kaiko, treneri oso bat galduta. Bai, gaur aldaketa asko egin ditu, entrenatzaileak, nik uste dute klubaren nolabait urrengo estropadei begira eta arraunari guztiei estropada bat eman eta jabetuta egoeraren larritasunaz, baina alde neurrian kirolarien arteko egoera hori lasaitzeko eta pixkat baretzeko, eta onartu egin behar da lehenengo, gaxori zaudenean, gaxori nago, eta orain zer egin behar dugu, hori barneratu eta ondo kudeatu eta sendagaiekin balden bezala, hortik zulotik atera, ez? Eta nik uste Kaikuren irakurketa behintzat ematen du garbi horti doala. Irudipena daukat, Mikel, Kaikuri. Egun ona duenan, bezalaxe, bestaldekoa duenean, segituan tankera hartzen zaiola. Bai. Ez dut izango lehenbiziko txampatik, baina lehenbiziko luzetik, bai. Pentsatzen dut gainera, Elortegik nolabaiteko lasaitasun antzeko bat ere izango duela ikusirik, azkeneko lauzpabos estropadetan, Kaboren oso goitik aritu da. Bai. Kabo nola nahi ere aurten, ez dut oroitzen ze estropadetan ikusi genuen, lehenbiziko luzean 52 paladatik, jetxi ere egin gabe erio batean. Eta gero lertu. Bai, lekeition gaur 8, bai. 300 metro pasatxo oraindik, kanboko balizetara iristeko, lekitxarra eta Kabo lehia kontrolatzen ari dira, baina Ares gainean dute, eta Kaiku da 5 segunduko galera duena. Bien bitartean, esango dizuegu, nola diren gauzak Kaelikan, atzo esan genuen, Santurtzik 127 puntu, Arkotek 118, Zarautze 103 da, 4. Lapurdi. Beraz, Santurtzi eta Arkote, aldaketa ikaragarriak ez baldin badaude bintzat, eta ez dirudi, izango dira playoffean. Eta Galiziatik txapela eta tiran dira momentuz, posto horietan direnak, bigarrengo hori, oraindik ez dago guztiz konfirmatuta, Meira 3. 3 puntura baitago. Beraz, hori zabali dago. Joan zen urtean azeten ibilitako Bueu, 4. da, baina urruti da, 59 punturekin. Txapelarentzat egundoko urtea izan daiteke hau, emakume eta gizonetan bietan playoffean izango direlako. Eskotren ligan, itzulerako luzea askoz ere azkarrago egin dute. Bai. Ontziek joanekoa da. Bai. Urak gorantzari. Segundu bat orain lekitxarrak Ares eta Kabori.
Maniobra. Kaiku oso urruti, Bai, ontzi pare bat galduta dira. Bueno, 5-0 Lekitxarrari. Kabok badu borrokarako helduleku bat, eta motivazio giltza bat badu. Kaiku horrela ikustia, Ares Galiziarra hortxe ondoan ikustia, ez da gutxi, taldea dagoen moduan. Lekitxarrari 5-0, Kabori 5-0 bat, Aresi 5-0-2, Kaikuri 5-0-5. Eta maniobra ostean Lekitxarrak Kabori 2, Aresi 3, Kaikuri 7. Songi atera da balizatik Lekitxarra. Tamasi palaterri, hor mugimendu pixkat. Bueno, lehen Zodiakek eta treneruak berak utzitako egindako mugimendu horiek. Eta lehen bezala, laugarren kalea libre utzi eta barrukaldera saiatu dira sartzen orain Aresekoa. Ize pixka bat badabil, gehiegi gabe. Barrukaldean baino zerbe gehiago, bai. Lekitxarra badoa, Kabori 3, Aresi 4, Kaikuri 8 une honetan. Bueno. Esan dugu, Legoran hori. bai, sartu dutela etxekoek, Roy Fernandez Arrobikoa. Ikusi lugor, ziabogaren errepikapenean, gazteazkoa. Esan digute Arrobian, badituztela juvenilak eta seniorretara pasatu berria diren mutilak, urte pare bat beharko lituzkela, Kabo da Kursek belaunaldi berri hori berriro sendotzeko, gogortzeko eta goian kokatu alizateko. Egoitza itzakiarik ez dute, Ez, egoitza goren mailakoa dute. Zenbat urtetan ibili garen hau obretan ikusirik eta bar, eta zer diren kontuak, bukatu txukunazko jarri, eta taldea aspaldiko mailarik apalen ematen. Bueno, ziklo baten amaiera, eta berriari ekiteko jendea badute, kirolari asko, bain denbora beharko da, esperientziare badute. Ematen du Eritz Hernandez badugula, protagonista bat inguruan hartuta, horrela balitz aurrera Eritz. Badirudi momentuz ezetz. Ea ba. Arraun Lagunakeko kirolariak, orain arrapalan, festa giroan, hauek badakite, zer den ospakizun hori egitea, eta lehen esan duguna, Ibon, azen olako bidaia egingo duten hauek etxeruz buelta. Atera kontuak, nekerik, bi egunetako estropada jokatu eta nekerik sentiture ez dute egingo. Miguel oso deigarri egintzait, Kabo nondi datorren, bigarrek kalea bilatuz, lehen ere bai, ikusi dugu aurreko ontziek, nola baita itzulerako luzean nola estriborra bilatzen duten. Eta etxeko treneruak hori egin duenerako izango da zerbait hemen. Lekitxarrak, bai, Lekitxarrak zulatu du hor, burruka, tarte handia du, Lekitxarrak Aresi 6, Kabo 8, eta Kabo eta Kaikuren artean 5 segundu ditugu orain. Maniobra garaian lauko errenta zuten Kaboko gorriek. Bagoaz Boirokoekin. Gaurren aholkoak entzuten dituzue. 37 tardi. Goxo, goxo. Bueno, gaur Kaikuri irabaztea, bada helduleku bat, asteari ekiteko. Hemen lanean jarretu gara daukate, estropada geratzen zaizkie. Aresen bila joan behar dela. Bai, 3 segundu daude, 2 orain. Leia hori zabali dago. Lekitxarra nagusi. Pasa ezin ere bai hor, Aresen. Ez da baiz askorik, Mikel. Ez. Gu bioputz egiten azten bagara, agian mugituko dugu zerbait. Hor da, lan erditan, Lekitxarra 9:57. Ares, bigarren postuan, 9:54.
Kaborentzat 3 gehiago, 9:47. Eta orain Kaikuri 10-0-2. Galiziaren arteko burruka, eta ikusi egin beharko da, Kabo eusteko gai den, eta atzeti doan Kaikuk esfortzu bat eginda orain errekuperatzen duen galdutako hori, ez? 6 segundo, Orain ere laguntziak etorri askoz ere azkarrago egin dira joan baino. Ekiterra buruan, joaten, lehenbiziko luzean 5 minutu. Luzerik azkarren izaten da irterarekin eta bat. 13 segundu gutxiago etortzeko. Bueno, orain bai, Eritz Hernandez badugu protagonista batekin, Maider Berorekin, oker espaldi Maragol, Lapurtarrarekin. Aurrera Eritz. Alaxe da, irrifartxu, Maider Bero, bere txapel eskaintzen, bandera badezpadeztit eskaini oraindikan, Maider zorionak. Eskerik asko, Baina, bikote zorion bikoitza gaur bere urtebetetzea baita. Ez dakit hor zure taldekideko 26 esaten zuten, ez dakit 26ean utziko dugu, ez da. Maider, kolpea eman duzu ligan. Ez dakit dagoeneko erabakita utzi duzuen guztia, baina piribila izan da raunentzat. Bai, banek asteguntan hori izan behar zen, eta azken 3 estrofe, 3 banderak oso garantzitsua, beraz gaur eman behar genuen zerbait potoloa, eta erakusteko bai hor gira, eta bai nahi dugu irabazi liga, eta ez da. Aurreko urteko nagusitasunez ez, baina egia da momentu klabeetan hor izan zaretela. Ez dakit, askok uste zuten Galiziakoa, Zarauzko Ikurriñako, dira batzuk, argi geratu da zuen. Ez, gu bagoaz estropada, eta bai, ez da joanen urteak bezala, zenta ezin dugu berdina egin, berdina bai, maina hobetu ezin dugu. Maina ala ere, klubearen historian begiratzen maluzu, gure bigarren urte hoberena da, zenta 9 bandera gaur beraz, asko da. Maider, hemendikan aurrera, nik aipatu dut bandera potoloa geratzen dira, pentsatzen dut horrek ere irribar bat ateratzen diola arraunlariari, eta gogo berezi bat sartzen diola arraunean jarraitzeko eta irabazten jarraitzeko. Bai, hori da. Oso ondo, Maider, ospatu, taldekidei ere ez dakit txokolatea edo zerbait atera, zure urte betetzen. Zure partetik eta Euskal Herrira bidaia hon bat izan. Eskerik asko. Zorionak, Maider Berori eta Arraun Lagunakeko parteide guztiei, kirolariei, teknikariei, zuzendaritza taldekoei, guztiei. Lekitxarra 9 segundoko errentarekin. 9 minutu eta berrogeita 7 segundo, lan erditan. Eta Aresek ere hanka egin dio Kabori, demoraldi osoan zehar hobeto ari dira. Beste maila batean. Eta Kabo eta Kaikuren artean, 4 segundotxo. Beste segundoren bat jaten badio Kaiku Kabori orain, Larri Bilik Bizkaitarrek aurretik bukatzea. Hain dago hau Kabo. Patroia makurtuta. 20 minututik jetxikote da ba, Lekiterra. Ikusiko dugu. Estropada eremuko marka, Bermeoren marka da, 2017koa. 19:03 eta 86 euneneko. Une honetan, nik uste dut marka kiroa badugu. Korronte pixka bat badabil. Goizak aurrera ginala, korronte gehiago ibiliko da. Aizeari dagokionez, eta ura zalata ikusita, giro harrigarria dago arraunaren. Eta atzoko berorik ez gainera. Lekitxarrak errojupeko lanean ditugu. Ongi arraunean, 26 palada, presari gabe bukatuz, lekutara iritsiz, dominatuz, menpean hartuz, erraminta. Oso demoraldi sendoa, egokia. 8. Bueno. Eta hauen helburua badakigu. Zein den, hor kokatuta, nabarmen kontxarako zailkatzea. 26 urteren ondoren, hortxe, ate joka dabiltza, azken urte hauetan, urteren batean beharko du. Merezimenduak ari dira egiten, baina egun horretan asmatu behar. Arakaiku Miguel,
Kabo 2 segundura dauka. Bai, jandio beste bat, azken metro hauetan. Durgi, lentxe. Korronte, badabil korronte hor, nabarmen, Nabarmen. 15-0 Ares, 15 eta 18 hartu diote, Aresi, tartea gora doa. Eta Kabo eta Kaikuren artean hutsaren urrengoa dago, 15 eta 29 bientzat, euneneko batzuk aurretik Kabo. Ze pentsatuko dute orain, Kaboko arraunlariek, 5-6 segundo aurretik ibili gara, oraintxe Karelete begiratu gabe ikusi, eta badatozela. Nik, noski, entrenatzaile titulorik ez daukat, baina iruditzen zait hauena ez dela psikologikoa bakarrik. Ez. Hauek erregai falta nabarmena dute, patio falta nabarmena. azkenengo luze horietan. 6 segundo aurretik ibili Kaikurekin, eta horrek izan nahi du, ontziak abiadura hartzen duela, arraunen badakitela, hori da, dagoela. fresko daudenean eta irtetzen dira. Gero aitu egiten, gero indarra xautu eta bukatu egiten. Akabo. Kitxo. 5 minutu eta 21 segundo behar izan ditu, 3. luzea egiten Lekitxar. Ia 35 segundo gehiago, 2. baino. Argi dago, azpikoa badabil. indarra hartzen ari dela. 11 eta 28 minututan izan dugu itxas bera, itxas gora arratsaldean, 5 eta 42 minututan, eta koefiziente handia dugu, 85-koa. Eta 85. Indarra handia du. Kanpoko balizetan igertzen zen, Lekitxarra abantaila handitzen. Azken ziabogan 9, orain 13. Eta Kabo eta Kaikuren artean segundu bakar bat Galiziarren alde. Gaurko Kaiku apalonek bukaera honetan harrapatu, eta nik uste pasa egingo duela Boiroko traineru gorria. Orain txea aurreneko aldiz. Kaikuren GPS-ak aurretik markatzen du. Oaindik ez du segundurik markatzen, baina ontzia atzetik aurrera datorrela, bai. Nik esan behar bano, urkampoan aize gehiago dabil eta pixkanaka sartzen ari da. Eremuaren urrazalean eta nabarmen kolore diferentea. Bai. Eta hemen, irtera eta helmugako balizetan, lehen kalekoa, uste dut goiz osoan oraintxe ari dela mugitzen. Bai, pixkat mugitzen. Lehenengo aldiz. Ez da 20 minutuan alako konturik izango hemen. Kaiku gaurre hartu dio jadanik Kabo da Cruzi. Eta seguruenik Kaboko gorriak erori ingo dira. Klua maite dute, barruko gogo hori bai, baina indarra falta denean eta aurkaria nagusitzen denean berriro psikologikoki horrek egurtu egingo ditu. Oso esanguratsua iruditzen zait, Aresen erabakia, 2. kalera 4. Hauek ez dira bertakoak, baina tokia ongi ezagutzen dute, eta nik uste dut kanalak ere onuntz. Nolabait ere portu barrura bezala tiratzen duela. Begira hor, urazalean kolore diferentzia. Bai. Nabarmena, sartzen ari da pixkanaka. 12-13 segundo. Lekitxarrak Aresi, honek beste 10 Kaikuri, eta Kaiku Kabori, segundu pare bat hartu dizkio jadani. Bueno, Lekitxarrek badakite zein den helburua, sailkapen nagusian gaur aldala postu batzuk gora egitea ez da erresa, baina gaurko sailkapenean behar bada bai. Lekitxarra 8. da, 53 punturekin, 7. tokian San Juan da, 60. Ea, 20 minutu azpitik sartzen diren. Baietz uste dut. Hala, dirudi, bai. No, beraientzate, bai, giro harrapatu diagu, baina arraunean, mira, posa ematen di Mikel. Hor da Lekitxarra, garbi. Ogeiti bera.
19 eta 53. Orantxe Ares. Santa Olalla da Lubre traineruaren zat, bai. 20-0-6. Eta Kaiku hirugarren txandan. Bai Kaiku 20 eta 16 eta Kaborentzat 20 eta 19. Erreferentzia urrengoentzat Lekitxarrak markatutakoa, begira zaleak etxeko trainerua txalotzen. Lekitxarrak 19 eta 53koarekin irabazi du lehen txanda hau, iragarkiak. Eta berehala bigarren txanda lehen kaletik Ondarroa, bigarrenetik San Juan, hirugarrenetik Getaria, laugarren kaletik Bermeo. Orain, Merkatal aholkuak. Agur bero bat ikusentzuleo Galiziatik, Boiroko 35. bandera dugu jokoan, momentuz gizonezkoen lehian, Euskola Beligan, Lekitxarrak markatu du kronorik onena, lehen txandan 19, 53 eta 22. Aresi 13 segundos hartu dizkio, Kaikuri 23 eta Cabo da Cruzi 25. Hor zaleak, kolore guztietakoak, hemen bada nolabait armaila ez dugu esango, baina hor arkaitz tartean eta kokatzeko zaletasuna eta ohitura, eta leku oso egokia da estropada ikusteko, bai. Eta horrelako eguraldiarekin oso atsegina. Panorama honekin gainera. Hori da. Bueno. Bigarren txanda, lehen kaletik Ondarroa, gero bigarrenetik San Juan, hirugarrenetik Getaria eta laugarrenetik Bermeo. Eta guazen, eskifaiak aurkestera, eta beti bezala Iritz Hernandezeko hor kaialdean protagonistaren bat baldin badu, dida batean emango diogu hitza. San Juanen, Mikel, aldaketa asko, ia beti bezala, Joseba Fernandezek, gaurre Makasa ganketik, estriburran etxa behartzaliuz beraza, Joseba Rodríguez ere sartu da, aurrekalari Erkizia, eta Baborrean ere, ikutu batzuk, Urbizu bostetik, Laboa lautik, Joseba Bera lehorrean, eta, nabarmenena, patroi aldaketa, Iker Larre, okerre espanago, Gazteari aukera. Arrobiko patroi gazteari. Bueno, Joseba Fernandez hortan ari da, hortan ari da, ikusten du etorkizunerako kuadrilla hori balekoa dala, eta, bueno, guztiak implikatzen, eta txandakatzen, estropadak ematen, eta behar dena egiten. San Juan darrak espaitira heldu Euskola Beligara urtebete egiteko. Eta proiektu benetan tentagarria daukete. Eta neskak ere begira, burrukan sartuta, Euskotren Ligara itzultzeko. Maila txukunetik gorakoan. Aizeak gora, Mikel? Aizeak gora. Orain irteerako hontan, aizeak lau balizetako banderatxoa mugitzen ditu ondo. Hor ari zarete ikusten, lehen txandako datu sorta. Eta ea orain bigarren txanda honetan, San Juanen aurkezpena egin dugu, baina aurrez lehen kaletik Ondarro ere izango dugu, eta ez dugu nahi, Ondarrutara gazerretzea. Bost aldaketa egin ditu Iñaki Erraztik, Estriborrean Arregi, Antonio Torres da Jon Carrillo gaur lanerako. Ababorrean sartu dirinak, bigarren tostan, Iker Intxaurtieta, eta gaur Jonas Piroz berriro ere, hortxe, Ababor espalda. Ederki, eta hirugarren kaletik Getari izango dugu. Bueno, gero hitz egingo dugu, Ibon, Larrak egindako adierazpen batzukin, atzo Euskal Telebistari emandako azalpen batzukin, eta, bueno, zalaparta pixka bat izan da, atzoko estropada eremuaren bueltan da bar, komentatuko dugu. Hirugarren kaletik Getaria eta mugimenduekin. Julen Manterola, gaur hanketik, Niko Rodríguez, ostelare aurrekalari, Aritz Miralles hartu da, bere betiko lekuan, ia azte bukarerako, aldaketa mugimenduak egiten ditu, tosta dantza pixkat ere bai.
nola nahi ere, getariarren esperantzaren eskifaia malauko ikusi, ez ustekorik baterez. Bueno, eta laugarren kaletik Bermeo, eta Bermeon bai, alde batetik Gondra izango dugu gaur patroi lanetan, eta bestetik Taberoren ohiko tostan gaur Ortega arituko da. Arrobikoa, Ortega, bai, eta esperientzia duena, Bermeo beren garaian eta aurrekalari ibilitako gizona da. Ababor espaldan eta gaur estribor espaldan Calleja. Normalean aurten ez dut gogoan, horrestopari jokatu denik. Bai, bat bai, uste dut, bai. Duran sartu da estriborrean eta Calleja estribor espalda aritz urtu eta hirugarren tostan, eta gero begira beste mugimendu bat, Jon Saltzamendik aurten, behin baino gehiagotan egin duena. Jera Ikaion hanketi jarri, eta Diego Pérez eta Iker Portugues tosta bat aurrera eraman. Eta Carlos Mañas Miguel, aspaldi nuen ikusi, boskarren tostan. Hirugarrenetik, boskarren. Ba, uste dut Calleja bai, ligan edo bestelako txapelketaren batean, egunen batean uste dut, bai, epaileen agindutara daude, baina oraindik azken deia ez diete luzatu. Oso denbora ipagarria, Lekitxarra. 19 minutu eta 53 segundu. Haizeak gora egingo balu, ba... Haizeak eta azpikoak. Bai, hori da. Azpikoak hartuko du indarketu, seguru. Arrituta geratu naiz, lehenbiziko txandako hirugarren Ziabogan, kanpoko balizak eta ikusita. Tiro eta indarra handia du Korronteak. Azkar hartuko diogu tankera. Baina iruditzen zait, Lekitxarrak txanda honetako bakarren bati gaur koske egingo diola. Bai, litekena da. Lehen kalean Ondarrutarrak prest, Xanez Jimeno patroi dutela. Demoraldi hona ari dira egiten. Eta Xanez berarentzat ere, patroi titular bezala, konfirmazioa. Eta konfiantzia irabazten, eta estropada honak egiten gainera. Bueno, dana prest. Bigarren kalean... Estatxa celebre, hori. Besoa altxatzen du. Larre gazteak. Hemen zer da. Konponbidea zein da, epaileak agindutakoa. Ziatzeko agindua eman die beste 3 aurkariei. Begira, ziatu gabere gaur, Aizeak eta Korronteak sartuko ditu. Utsi etortzen eta paileen lagungarri. Askatu egin du. Bai, askatu egin du. Hori, Mikel egingo nuke, lehen ere ipatu du. Badatoz. Dagoela, hor marapiloak edo hartu ditu. Bai, badatoz, balizatzaileak, askarrasko, eta ea hor dagoen nasketa hori. Bueltatxo eman, a ber. Bueno, dida batean izango dute hori, eman diote eskura gainera. Estatxa eta... Azkar. Bai. Iragarkien garaian egin izan balute, hobe, baina bintzat. Hor dira. Ondarroa lehen kaletik, prest. 3. kalean ere, prest dira getariarrak. Amaikako iziak, Laugarrengoan Bermeo, eta orain bai. Behar den bezala. Hori da. Horentxe. Bandera goian, semaforoa, gorri, bai, berdea. Garbi ertera. Oso garbi ere. Bueno, ea balenengo txampa honetan. Irteera, balekoa, 20. segundua bete da. Arau horrek indarrean segitzen, no? Lehen garai batean... Aldamenean, un epailea kantari. Garai batean badaki goritxe izaten zen. Bai, 20. segundutik aurrea balekoa. Eta aspaldi, enuen entzun epaileak gaur bezala. Semaforoekin eta aldatu egin da, ez? Leno goraberaren batzenean epailearen oiua eta bandera mugitzea, eta bar. Orain, semaforoa ikusten dugu, hasieran bertan ez baldin bada goraberarik, gero, orain artean 20 segunduetan ez dugu izan austurarik edo toleteren bat, edo
eta momentuz ez. irtera ustelak, magikoki desagertu egin ziren. Noiz desagertu ziren, zigortzen hasi zirenean. Bai. Bueno, Getariari buruz egin du komentarioa, Bermeok estropadaren buru hartu du, segundutxo bat Getaria eta Ondorrari, San Juan Bira, Lekitxararen denboratan da Bermeo, eta, bueno, ez ziren izan oso fuerteak, larrainagak zerari, eritzi egindako adierazpenak, baina atzoko egunean, han estropada berizia izanik eta eremu aportu barruan, hor apobra de Karabinalen, beroketarako eta leku egokirik ez, eta, bueno, nik uste alde horretatik juntzala, ez? Nolabait kontu guztiak hartzen direla, mai gainean jarrita erabakiak, baina halako batean, ematen duela tarteka, kirolarien irizpidea edo, ez gutxietxi, baina horre bigarren maila batean geratzen dela, ez? Eta, klaro, alde horretatik baldintzak ere txarra ziren, eguzki izugarria, beroa, atzo... Itzallekurik ez, klubakoitzak eramaten ditu, bere etxolak eta mutila babesteko, baina nik uste kontesto hortan jarri behar direla hitzak, ez? Eta baita ere ikusten da, hemen Galiziako antolatzaileen aldetik eta badagoela neke bat ematen du garaibateko fama txarrarrek oraindik indarra baduela eta ezin diotela buelta eman, ez? Eta hori lapikora sartu eta hortik atera zen egonezin hori behar bada, eta Galiziako kluben keska edo, bueno, mina, ez? Hitzoiek entzun eta gero, baina ez dut uste beste bide luzerik izango duenik horrek. Larrañagak hori esan zunerako, sentitu eta ikusi zuen seinal. Badakigu, nolakoa den Jon Larrañaga, eta ez du horrek inor sirikatzeko gogo berezirik izango, baizik eta ikusten duena, esatea, bate mikrofon aurrean jarrita, hausnarketa hori egin zuen eta kitu. Bueno, Bermeo Getariari 2 segundo, Ondarroari 6, San Juan Zazpira, konparaketan Erne Lekitxarraren denborarekin, Lekitxarra Bermeoren denboratan da eta. Kabo ere bai, estropada zira horretan, baina gero Kabo erori da, eta zenbaki hauetatik aldendu egingo dugu, Kabo. Baina, bueno, Lekitxarra... Makur egin da. Bermeorekin konparatuta, segundu bat gehiago erabiltzen Lekitxarra, eta Getaria baino bat gutxiago. Gero nik uste dut txanda honetakoak azkarrago etorriko dira. Aizea lehenengo aldiz 10 kilometrotik gora eta ematen du ufada hau egonkortzen ari dela, ez da ufada txiki bat, baizik eta aizearen indar igoera bada. 10, 12, 13 kilometro 13 lehenbiziko aldiz. Hau etorri da, geratzeko etorri da. Kirkilare bai, etorri da. Guri bisita egitera. Ondarro eta San Juan, irutraineru galduta. Eta Bermeok, bueno, Getaria du hor hurbil. Atzo Getariak estropada Bermeok txarra egin gabe, ez da gutxiagorik ere, iruditzen Bermeok estropada erdi lehenbizikoa handi egin zuela, Getariak ongi eutsi zion. Eta ez da lehenengo estropada ona, Getaria indartsu dabil. Azken batean, sailkapenaren 6. postu hori ez da opari bat. Bermeoren atzetik da, bai, koska badago, 83 puntu eta Getariak 74. Ea maniobra. 4 eta 58. Segunduren bat, Bai. Ea ateratzean, segundo bat izango. 4 eta 58 Bermeo, Getariak bat gehiago, 4 eta 59, Lekitxarra 5-0-0rekin izango genuke hor. Eta San Juan eta Ondarroa 5-0 zazpita, 5-0 lehen txandakoak baino apalago. Eta Eritz Hernandez, Kaikuko Markel Elortzarekin dago, aurrera lankide. Halaxe da, gurekin dugu Bizkaitarrako arraunlaria eta galdera lehen da bizi, azkarra, Markel, zer nolako zapurerekin geratu zerete gaur, zer nolako estropada joan? Estropada hori gogorra izan da, diferentzia gutxi zeuden hori kalde aldetikan, eta azkenan hori, hasieratik zaitu egin gara, borrokatzen, baina hori, bigarren luzerako bai,
baina hori, azkenean estropada gehienean hori, atxetik joan gara, eta hori, azkeneko luzen edo, hori, kaborekin, borrokan gaudela, hori, azkeneko postua aldentzeko, azkenean hori, 2 segundu ustut izan direla, eta gutxienez, hori, puntu bat gehiago sortu diegu. Markel, estropadarekiko gaur arraunlariak non sufritu du gehien, korronteak heltzen zuen, haizea, beroan, zuk pertsonaki nola sufritu duzu? Ni hori, batez ere korronte, haizea, badirudi hori, zeuden tokia batez ere kanpoko partean, baina gutxi, baina korrontean nire ustez indar gehiago izan du haiza baino. Asteburua Galiziakoa pasada, orain Zarauzko estropadara goaz, ze valorazio asteburu honena, eta ze helbururekin zoazte orain Zarauzko estropadara? Azkenean hori, estropadara joan behar gara, eta esan dizuan bezala lehen, azkenean 10. postua pizka bat urunago daukagu, eta gauza da hori, kabori, estropada guztietan, puntu bat edo gehiago sartzea da gure helburua. Moralki nola dago taldea? Bueno, azkenean saiatzen ari gara hori, estropada bakoitzan hori, berriz astea izango balitz bezala, baina azkenean badago hori, estropada on bat, gero beste ez du ona egiten, eta azkenean saiatu egiten gara hori, astebururo, hori, 0-tik hasi, eta hori, asteburu bat izango bakatzea. Eskerrik asko, Markel, da buelta hona Euskal Herrira. Vale, zuei. Markel Elortzaren adierazpenak, korrontea kontuan hartzeko, Lekitxarrarena da, estropada puntu honetan denborarik onena. Bermeo eta Getaria baino, 2 segundu bizkorrago. Getariak segundure bat jandio Bermeori ziabogan, eta orain luzean ere, gainera, torri zaio. Bueno, haizeak gora egiten badu, itxaropenaren lehio hori zabaltzen ari da, zabaldu egingo da gehiago oraindik Lekitxarrentzat. San Juan Kaiku eta Ondarroaren denboretan, Hogeita masei paladan San Juan. Bermeo eta Getaria txanda kontrolpean dutelarik. Hor dira Getariarrak. Pentsatzen nuen, nik, orain bigarren luzean, Bermeok eta Getariak Lekitxarrari aurre hartuko ziotela, ikusita izak eta gora aizearen alde, baina ez, buruan Lekitxarra orain dit. Arreturik nauka horrek, Joan etorri osoa bukatuta aterako dugu Ondorioren bat, baina Ondorio arbia da, anemometroa 10-etik bera ez dala jaisten. 11, 12 kilometro orduko, 13 ere bai une batzutan, eta aize hau geratu ingo da. Bai. Kontua da, estropada bukatu arte. Ez zait iruditzen hemendik gora egingo duen. 16-17 aizetara joango denik. Orain, anemometroa 16 eta 17 aizeak markatzen azten bada, argi. Getaria Bermeotara igortzak erakusten, Bai, lehen ziaboga azkarrago eman du kanpoan, ea orain barruan. Kontrapatroi, untzaga aurrekalari, Bermeon. Getaria Niko Rodríguez aurrekalari. Aurretik entzun dut. Segundo bat aurretik. Bai, sartzen branka aurretik. Bai. Itxiagoa Getariarena. Itxiagoa bai. 9:46 Getariak, Bermeok Lekitioren denbora, 9:47. San Juan hasi da orain, balantza hundi xamarrarekin. Ondarroa. Hor Ondarrutarrak orain. San Juani 10-0 bat, Ondarroak 10-0-2, hau da, Kaikuk aurrez lan erditan markatutakoa. Pare-parean. Xanet estriborrera atera da, nabarmen. Konparaketan, Lekitxarra eta Getaria parekatuta, eta Bermeo segundo batera. Horren iruditzen zait, Lekitxarraren denbora, 3. luze honetan, hobea izango dela bi hauena baino. Baldintzei erreparatuta. Hala beharko luke, hori da. Beno, Bermeok hau nola kudeatzen duen, berez bigarren txanda hau ongi, edo menpean hartu beharko lukeen ontzia, atzetik, horrek psikologikoki dakarren eraginarekin. Begira, kontra makur egin da.
Salsamendi behartuta zegoen, ez? Ausardiaz jokatzera, arrobikoekin eta hortan ari da. Estropadak ematen, bati, besteari. Patroia bera, eta bagor espalda. Ortega. Aposturik sendoena Karuezorekin egin du, hori argi dago. Bueno, atzo ia celebrakeria handia ikusi genuen, Mikel. Urdaibai eta Hondarribia parekatuta eta momentu batean hemen entzantzuten txampona bota eta erabakiko zela nor arituko zen hirugarren txandan. Eta azkenean, hirugarren irizpide bezala sailkapen nagusiak erabaki du nor egon hirugarren txandan. Txosten osoa irakurtzeko demorarik ez dut hartu, baina nire telefonora zartu den mesua luzenetariko bat, Bueno. Baina alegia araudiaren arabera, araudiak hori eskatzen zuen, horra erabakitza. Luzea ari dira, poliki gobernatzen, Getariak Bermeori 2, baina Lekitxarraren denboratan da Getariaren esperantza. Kontu batekin nago harrituta. Haizeak gora egin badu, zergatik, kanporantz, azkarrago ez zen Getari eta Bermeo. Eta gero, zergatik ez zen mantsoago Lekitxarra baino. Eta barrura azkarrago zergatik ez zen. Bueno, beste Lekitxarra maila oso eman duelako. Hori ere bai. Hori zerrendan beti da aurrenekoa. Goikotxa jauna Getariaren presidentea eta Gorostiaga, digitibo lehiala. Eta ezagutzen ez duzuen ontzat, arraunlariaren aita. Getaria eta Bermeo. Segundo bat 2, eta Lekitxarraren denboratan dira orain Bermeoko arraunlariak. Eta atzetik San Juan eta Ondarroa, Kabo eta Kaikuren denborak hobetu ezinik. Diferentzia handiak, Getaria Bermeo eta atzekoen artean. Kiragarriak. Helburu ezberdinak ere bai, esan dugu. Ondarroan rotazio handia egiten du, erraztik, San Juanen ere Joseba Fernandezek urlasaietara eraman du, bere kuadrilla eta ulergarria da. Askotan esaten dugu, gaur ere azpimarratu dugu, behin Galizira etorrita, tristea dela mutil bat estropadari gabe etxera bueltan eramatea. Eta estropada ematekotan gaur egun ona, urrengo asteko itzordu handia delako. Hori da. Zabuzko estropada bilardunalditara probak eta opariak ez dire egiten. Ez dago oparirik, hori da. 36 palaterdi hartu dizkiot Bermeori, 35 Getariari. Hor dituzu, ondarrutarrak, arreta osoz estropada jarraitzen diritibakoak eta informazioa ematen segundur. Horain lehenbiziko aldiz Lekitxarrari 3. Bai. Eutxe egiten dio Getariak, Denbora onak dituzte Galizian. Bai. 9 minututik jetxe ezinik, eta 2 egunetan hemen mordoska bat izango dira. Agindua, nola sartu, nola ingo dugun maniobra. Ziabogetan gehiago ari da asmatzen, nire ustez, Getaria. Esperientzia gehiago ere, bai, normala da. Noski. Kontrazida eragiten, nasurantxe, gain gainean, 15-0 Lekitxarrarena zen, aurreti sartu dira Getariak 15-4, Bermeok 15-6. Lekitxarraren denbora baino, hobea. San Juan orain Ondarroaren aurreti dator, maniobra hori. 15-4, Getariaren erreferentzia da, baliotsuena, horrezko txandan jardungo direnentzat. Kaboren atzetik. San Juan eta Ondarroak Kaboren atzetik. 15-22, Ondarroak 15-23. Eta maniobra ostean Getariak Bermeori 1. Oraintxe Bermeo Getariaren parean kokatuta,
Lekitzara baino lau bizkorragoari dira bi hauek. Aizerik etzegoenean, niri iruditu zait lehenbiziko kaleak babes gehiago zeukala, brisatxoarekin. Orain aizea sartu denean hori galdu du. Segundu berean orain, Getari eta Bermeo. Ea, nork sarritzen duen lehenago raunketa. Lekitzarrak markatutako denbora, helmugan 19 eta 53koa izan da. Ea hori. Bermeo saltuka begira, hor olatuska batzuk edo, badira. Abisua orantxe bertan, Hirugarren kalean. Uretako kideari esan diote, Bermeo kales kanpo dago. Oso garrantzitsua txanda hau irabaztea, Bada espadan. Ez dut usta izak gora egingo duenik, baina bada espada ere irabaztea komeni banderari begira. Metro terdi orain txabizua. Sandra Piñeirok, Urdei Beiri. Gondrak mugitu beharra dauka. Bermeo ikusiko nuke guztu da orain. Bi metro. Mugitu beharra dauka. Urrengoa urdina izango da. Epalia baino. Trainerua eguzko nituzkenik. Bai. Berriro ere epalia sartu da, pero badirudi mugitu dela. Horrengoz txuriarekin ari da. Hor kutsi behar du, hor palada bat nahikoa izaten da. Nahikoa gertu ikusten ditu, Mikel. Urdina aterako dio. Urdina. Urrengoan badaki zer dauka. Hori da. Kasurik ez duzu egin, tori urdina. Gorputzaren movimentuarekin dira batean konturatu gara, urdinaren bilatzi joala. Kaleari eusten Unax. Badoa pixkanaka begira, hirugarren kalearen ababorraldera badoa kontra. Jarraitzen dute, parekatuta, Getari eta Bermeo, Lekitzara 3 segundora legoke. Orain zuzendu du, nabarmen. Orain aurre orain txe bere kalera sartzen. Azken metro hauek ikusgarriak izango dira, eta azpimarratzekoa da zein urruti geratu diren Ondarroa eta San Juan. Ondarrutarrak segundu bat bizkorrago doaz, eta Cabo da Cruzen denborak hobetu ezinik ditugu. Honek esan nahi du, bi ontzi hauek estropada hundiari direla egiten. Eta ize honekin, 20 minututik bera ongi jetxiko direla. Getaria eta Bermeo maten du branka aurretik sartua duela Getariak, baina oraintxe segundo bat markatzen du GPS-ak Getariaren alde. Ea bukaera honetan. Getaria eta Bermeo Lekitzararen denbora hobetzeko bidean. Lekitzarak 19 eta 53koa markatu du. Hemen datoz, bada espadan txanda irabaztera hauek. Getaria eta Bermeo, segundo bat Getariaren alde. Getaria, eutxiko dio Getaria. Getaria aurretik da. Getaria, bai Urdei bai. Estropada, Biak Lekitzarraren aurretik. Getariak 19 eta 58, Bermeok 19 eta 59. Gero Lekitzarra kokatuko da gaurko behin-behineko zelkapenean 19 eta 53ko kronoarekin. Tarte ikeragarria San Juan eta Ondarroan. Eta txampa handia orain San Juan eta Ondarroaren artean. San Juanek ematen duela. San Juan, bai, baina ez dakit ba, bai, ala dirudi. San Juan. Bai, orain Ondarroa. San Juan zazpigaren Cabo da Cruzen atzetik, 5 segundo gehiago, 20 eta 23, 8 Ondarroa, 20 eta 24. Erreferentzia, banderari begira, Getariak markatu du, 19 eta 58ko denbora erabilita, 3 itsasmileak burutzeko hemen, Cabo da Cruzek antolatutako estropada honetan, Arousa itsasadarrean,
berehala Ohorezko txandan lehen kaletik Donostiarra, bigarrenetik Hondarribia, hirugarrenetik Zierbena eta laugarrenetik Orillo. Agur bero bat ikusentzuleok, Galiziatik, Boiroko 35. bandera jokoan eta Ohorezko txandaren atarian denborarik onena Getariak lortu du. Bigarren txandan nagusi izan dira, Getariarrak 19, 58 eta 12 eunen hori izan da Getariarren denbora. Bermeok segundo bat gehiago, lehen txandako irabazle izan dako Lekitzarra postera, gero Ares, Kaiku, Kabo, San Juan eta Ondarroa ditugu behin-behineko zelkapenean. Sale asko, estropada bertatik bertara jarraitzen, eta Ohorezko txandan nola doazen gauzak, dida batean eskifaiak aurkeztuko ditugu, lehen kaletik Donostiarra, Igor Makazagak prestatutako kuadrilla. Oiko bi aldaketa, Miguel. Niko Repeto, boskarrenean, da Iker Reizmendi, Ababorrean, Xabatola Etxea eta Igor Frantzes lehorrean. Gero ukitu txo batzuk bai, loi arte eramandu hirugarrenera, Jauregi espaldara austerare, baina bi aldaketa hori isi. Bigarren kaletik Hondarribia, Mikel Orbañanosen kuadrilla, eta pare bat ez. Bai, aldaketa konti hondirik ez, oikoak Matxin Kolas, Boskarren tostan, Aimar Kanpandegi, atzo jokatu zuen Boskarrenetik gaur laugarrenera, beraz, Beltxor Ramunarriz lehorrean, eta Andoni Irazoki sartu da, laugarren tosta Ababo. Hirugarren kaletik Zierbena, eta Zierbenari buruz aipatu behar da, Estatu Batuetara, master bat egitera joan aurretik, gaurkoa duela azken estropada demoraldi honetan, Inigo Ibañez Arroiko mutilak. Honek denbora ateratzen du, entrenatzeko, ingenieritza ikasteko eta abarreko danak egiteko. Bejon deriola. Eta hortxe aurreko muturrean ibiltzeko, zeran, arraunean. Post aldaketa gaur, Galipoen artean. Urda Xantepara, Marcos González, Raúl García, Kaneda eta Javier García lanera. Ioi bezala, Dani Perez, ez deukereko 4-6 aldaketari ari da egiten. Bueno, eta laugarren kaletik lidera, Orillo. Bueno, guri mandako zerrendan, Miguel, Adur Tapia, bigarren tostan, atzo Aristi izan genuen, Oian Gozategi, berriro ere, bosgarren tosta istriborrean, atzo elortzaritu zen lekuan, eta Baborrean, Beñategiazu, laugarrenetik gaur sartu direnak Urreizti, hirugarren tostan, eta Asier Karrebaile da, bosgarrenean. Atxedena, Jon Lizarralderentzat, eta Salbañorentzat. Eta sartu duena, beste Lizarralde, Aritz Lizarralde, aurrekalari aldape espaldatik. Aizeak nik esan behar bano, gora eginez, eta egin duen takatekoa behera egin du. Behera. Bueno, ontziak sartzen ari dira. Inolako arazori gabe, hartuko dituzte patroiek estatxak. Denbora atletikan ere txukungoaz. Beni Silbari gadeltu dio, Beni Silba legia, TKeko batzorde teknikoko ardura duna, eta urteetan, hemen Kaboko entrenatzailea, bertakoa kaleetan eta bar, hemenekoa ondo bada, erdikoak noski, eta aukeran jarrita, aize klase honekin, nahiago laugarrana lehenbizikoa baino. Bere hitzak izan dira. Bueno, amen. Orduan. Bai, zer esango dugu. Beni Silbak hori baldin badio. Espaita reza, toke hori tankera hartzen. Ez. Eta gutxiago lehorretik. Zierbena bakarri falta da, beste irura pronto. Donostiarra, Hondarribia eta Orillo, prest eta Zierbena dida batean baita. Bai, hau, oraintxe zuria. Bandera, txuria, gorri, bai berdea. Balekoa. Dita, azkar prestatu eta azkar lanera. Zierbena eta Donostiarra, branka aurretik sartu nahian, Orillo ere bai. Donostiarra eta Hondarribia ikeragarri bizi. Hondarribia berrogeita 8 pala hartu izkiot.
Bueno, konparaketan zaindu behar duguna, beste guztien gainetik, Getariaren referentzia da. Getariak markaturikoa, 19 eta 48. Lehen Ziabogan, 4 eta 49. Gero, bigarrengoan 9 eta 46, hirugarrengoan 15-0-4. Denbora da, 19 minutu eta 40 poza ematen ditatzu zen nuen, askotan kritiko jarduten gara, baina denbora etortzen direnean, esan egin behar dugu. Bai. Ni bandera txanda honetan ikusten dut, Mikel. Ala beharko luke. Balditzei eta erreparatuta. Bai, gero gainera hemen Galiziako uretan, Zierbena beti ondo moldatzen da, besteak bestetan Iperez duelako entrenatzaile, eta Galiziako estropaderemu guzti hauek, bere etxea bezain ondo, ezagutzen dituelako, hori da. Bueno, hori eta Zierbena, segundutxo bat sartuta Donostiarrari, Hondarribiari 2, eta konparaketa eginda Getariari 3. Aizeak ere pera egiten. Momentuz niretzat txandarik balditzen kaskarrena, bigarren izan. Bigarren txandan, indar gehiago izan du izan. Amunarriz makurtuta, oraindik ere. Datoare pasadigute, gure lankidek, 4,9 kilometro orduko lehenengo txandan, bataz bestekoa, eta bigarrengoan 6,8. Asko ez da, baina zerbait gehiago bat. Orio, buruan bakarrik orain. Lehiago gorra ikusi genuen, Oso. Zelkapeneko bionenen artean. Segundua. Bai, nik estropada ikusten ari nintzen bitartean, pentsatzen ari nintzen urrengo estropadetan. Noski, baldintzak oso ezberdinak izango dira, baina erakutsi ziguten atzo, beste aurkaria baino koska bat gorago badaudela. Hori jok, zer esanik ez, ikusita bere garaipen sorta handia, 11 estropadetan 8 garaipen. Baina Zierbena berak ere 2 irabazi ditu, baina atzo transmititu zuena, nik behintzat atera nuen ondorioa, Orioren aurkarien artean zorrotzena Zierbena izan daiteke. Ur klase hauetan niretzat zalantzari gabe. Eta atzo beste irudipena nirea, Mikel, bost ziago izan ziren, eta gero denborak eta aztertuta, ia 3 segundo eskarrago giratu zen bost ziagoetan Zierbenak Oriok baina. Bueno, Donostiarra orain, bigarren, Zierbenaren aurretik, Hondarribia 4 galerarekin, eta estropada puntu honetan, Getaria 5 segundoko atzerapenarekin. Aizea apal, 2-3 kilometro orduko. Donostiarra ere, Bueno, oraindik 380 metro falta dira. Donostiarra bereziki arriskutsua ikusten dut, ura mugitzen direnean, eta iaz zarautzen bezala Donostian eta bar, iruditzen zait. Leunean goi-mailako taldea izan da, liderari koske egiteko aukera gehiago ikusten dizkiot, neuk bintzat itxaso mugituarekin. Bueno, irabazitako banderak ere erakusten digu, non moldatzen den. Donostian, argi, Orio eta Donostiarrak dagoeneko ontzi bat. Zierbena 3 segundo galduta, bada zerbait. Lehen kaletik Donostiarra, 4. kaletik Orio, estropaderemuaren 2 ertzetatik aurrea hartuta ditu. Traineru bateko atzerapena Zierbenak, 2 galdu ditu Hondarribiak. Eta Getaria ere Hondarribiaren denboratan ari da, 6 segundoko atzerapenarekin, gogoratu Getariak aurreko 2 txandetan denborarik onena markatu duela, eta hori zainduko dugula. 19 eta 48 helmugako baliza. 28 pala pasatxoan Donostia, 27 eskasean Orio. Bermeotarrek 4 eta 48 markatu dute. Sartzen aurretik Orio, teratzean. 4 eta 55 Orio eta Donostiarraren zat. Txepare zamarrean. Zierbenak 4 eta 48, Hondarribiak 5-0-2. Maniobra ostean, pare-parean, Donostiarra aurretik markatzen du. Donostiarra eta Orio. Zierbena 4 segundu. Beno, ea orain, iziaren alde, ez du esango, kirolea aldatzen denik, baina baldintzak bai.
eta normalean palada terdi, bi paladak gora egingo dute. Donostiarra nahiko bizi bazi joan, erritmari dagokionez kanpora, ea hemen Orio. Ritmoa bat, bi, 38 paladan Orio bera ere, Zierbenak beste segundo bat galdu du. 5eko atzerapena du, Hondarribiak 7koa, ematen du ez dela gaur Galipoen eguniko onena izango. bai, eta Donostiarra 6. minutuan eta hortxe. Eta beste dato bat, Getariarekin konparaketa egiten badugu, Donostiarra eta Orio Getaria baino 8 segundu bizkorrago doaz. Orio irabazi du eskubidea, Zierbenaren kalea hartzeko, Donostiarrak ere bai noski, Hondarribiarena, beste luzean. Begira olaska horiek, lehen ere ikusi diogu, berme hori. Maniobra berriz ikusita. Eta bi mitartean errenta handia hartuta, Donostiarra eta Orio. Lehenbiziko aldiz GPS-ak segundo bat ematen du Donostiarraren alde. Hor, estropada puntu honetan, 3. Getaria, Lekitxarra eta Zierbena 7 segundora, gero Bermeo 8, Getaria 9 Hondarribiarekin batera. Ea luze honen amaieran nola ditugun trainerua. Oita, 18 palan Donostiarra. Begira, Donostiarra eta Orio kale bat eman diote estriborrari. Hori da. Hori eskatuko du, denak goiz osoan zehar horixe ari dire egiten. Horretan ari dira denak. Donostiarra eta Orio. Zierbena 8 segundora. Zierbena lehen Bermeok egindako denboratan ari da. Behin-behineko zelkapenean une honetan Lekitxarra litzateke 3. Baina badakizuek gero Getariak lehen bitxandetako denborarik onena markatu duen. Orio eta Donostiarra lehia zorrotzean eta Lekitxarrakoen arraunlari eta entrenatzaile den Osertz aldairekin da Eritz Hernandez. Arazoa dira Eritz Hernandez lankidearen seinale horrekin. Akida batean hori konpontzeko moduan diren gure teknikaria. Donostiarra segundo bat aurretik genuen, orain Orio segundo bat aurretik. Horrein nahi du minutu batean, 2 segundo errekuperatu dizkiola. Zierbena 10eko galerarekin. Hau da, Zierbena Getariaren denboratan. Getaria, Bermeo, Lekitxarra segundo bat bizkorrago, baina badakigu hoien artean Getaria izan dela erreferentzia markatu duena. Zierbena Getariaren denboratan, banderaren leian Orio eta Donostiarra. Ira orain Orio ez diaz irudita. Une gozoan orain eta ziagogak hori apurtzen du. Kalez kanpo ibili dira denak, Bai. Egira, orain 2. segundoa. Orio nabarmendua, balizaren bila horrera jotzen. Une oso gozoa, baina ziagogak apurtuko du. Bi segundo Oriok Donostiarrari. Ea lan erdita. Ikusmin ikaragarria. Sartzen zalen artean. Hasi da Orio. Txerri, hemen Valentziaga. Oriorentzat 9:26. Donostiarrak 2 gehiago, 9:28. Orain Zierbena. Zierbenak 9:47, Getariak baino bat gehiago. Eta Hondarribiak 9:51, Bermeo eta Lekitxarraren atzetik. Orain luze oso gogorra datorki, haizearen aurka, korrontearen aurka. Pero 2 segundo, Oriok Donostiarrari. Eta gero Getari izango genuke 10, Zierbena 11. Lekitxarra ere bai, hor lehian legoke estropada puntu honetan, baina badakigu gero Getariak helmugan Lekitxarrari 5 sartu dizkio.
Maten du buruz buruko lehia dela hau, Ibon. Oriota Donostiarraren artean. Baterarako bai. Denbora ganintzen errepasatzen, eta ez dakit, obsesio moduan, baina gaur, 20 minututik behera, 6-7 trenero izan daitezke. Giro honekin, haize honekin. Horrein garrantzitsua, hori horintzat bezala Donostiarrarentzat, popare girorik ez da, azken luzean nahi duena egiteko aukera. Eta alde horretatik iruditzen zait, Donostiarrak asko jota kale bat emango dio Estrigorrari 0 kalera, Gorkaran berrik eremu oso izango du, libre nahi duena egiteko. Zer egingo du? Ba ez dakit, baina bigarren luzearen azken 2 minutuetan handik oso ongi etorri da. Bai, beste dato bat, ari nintzen zenbakiak eta errepasatzen, Zierbenak sailkapen nagusian duen bigarren postu hori kolokan dagune honetan. Zierbenak 108 puntu ditu, Donostiarrak 105, eta momentu honetan Donostiarra bigarrena da, behin-behineko sailkapenean, eta Zierbena 6. Hor duzue datoa, pantailaren goiko lehioan, hori litzateke behin-behineko sailkapena. Bigarren postua beraz, kolokan du une honetan Zierbenak. Donostiarra iruditzen zait erritmoz, Bi aldiz hartu diot, 39 palada. Eta hori bat, bi, eta horio, 37 palada. Bueno, Iker Zabalak esan zigun, helburua marka berdintzea zela eta alba da hobetzea. Ba, hortxe doa, Asteburu honetan irabazten baldin badu, 9. izango da. pausu handia da, 9. izango litzateke, bai noski. Arkaitz makurtuta. Lehen, lehenbiziko luzean, oso zati hona izan du Ziabo gaurreko azken 2 minutuetan Donostiarrak. Zierbena orain behin-behineko sailkapenean 6. Eta Oriok Donostiarrari 2, Getariari 9, Lekitxarrari eta Bermeori 10, Zierbena 13 eta Hondarribia 17. GPS hor da bilba, segundo bat bi. Treneru erdi bat, une honetan. 5 metro luze balizarako. 2 minutu baino gutxiagoko lana. Segundo batean dira, Berdintasuna ikeragarria. Gustura jakin nuke erregei deposituak eta hor gure autoek eta markatzen duten bezala nola ote dauden. Azido laktikoak eta horrelakoak. 10 urte barru edo igual izango dugu, datu hori. Oriok Donostiarrari 2, Getariari 7. Getariak estropada amaiera oso ona egin du. Oso ona egin du Getariak estropada, harrigarri ona egin du. Baina haizeak ez du indarra hundirik eta takit, aukera izango hotelukena. Getariak 3. luzean, 2 hauei denbora errekuperatu die. Hemen zerbait badak, euk kontrolatzen ez duguna. Hori jo Donostiarrari ere, traineru bat, Oantxe 3. segundoa. Trainerua, bete-betea. Nik atzo esan dako errepikatuko dut. Uneren bat aukeratu beharko banu orain, jotzeko, Aran berri edo Zabala izan da, irteran, Ziagoatik irteran, hor minutu bat bi, iruti lau bostera garri, eta hori kudeatu bero. Baina hori badakite, makazagak berak ere, beste noiz joko dute, noiz jo dezaketen. Bueno, Getariak 15-0 laukoa markatu du aurrez. Horein denbora errekuperatzen ari zaio, Bai, Getaria poliki-poliki bain 6 legoke. Ia trenerua sarreran. Atzean atzeko txopa. 14 eta 48. Oriok. Donostiarrak 15-0-2, Getaria legoke gero 15-0 laukoarekin. Zierbena 6. tokira, 15 eta 12ko kronoa
irugarren eta azken ziabogan, eta Hondarribia 8. 15 eta 19 Aresek baino bat gehiago. Eta maniobra ostean Oriok Donostiarrari 4, Getariari 7. Bueno, Mikel, honek esan nahi du besteak beste, eta denborak hori zioen, Getariak eta Bermeok estropada handia egin dute. Bai. Estropada handia egin dute. Argi dago. Keragarri. Hori, gaur egungo hori luze batean 4 segundo errekuperatzea, ez zait iruditzen helburu erresa, eta orain 5. Begira, hori horren txari da tartea zabaltzea. Egurra eman, tartea pitimba zabaldu, eta bandera bideratu. Karagarria litzateke. 12 jokatu eta 9 udaletxera. Herriko plaza nagusian ospatzeko. Horen bai. Getariako arraunlari badugu. Eritz Hernandezekin. Ea suerte gehiago dugun aurrera. Alaxe da Igor Gomez du gurekin, Igor, pentsatzen dut pozik, azkenean estropada oso bat Getariaren eskutik, eta, bueno, Bermeoren aurretik ere nik uste hori pozgarria dela zuentzako. Bai, egia esan, poza harreman digu, hasi garako pixkanaka estropa kompletua egiten, da gaina emaitza honakin akompainatuta, zoriontxo gara, guantxe bertan disfrutatu dugu estropa egin daunakin, da emaitzak akompainatu egin dugu, eta oso pozik dago bai. Bai, pena baziru dien, aizeak agian aukera bat emateko hor bazuela, baina ez du gore egin. Ez, keba. Hemen gauzak oso ondo indare zori puntu hori berta, eta, tanda irabazi dugu, gure sarila hor dakau, eta horrei utxiko dut, eta listo. Bai, erregularki, urteroko lez, aspaldian zuentzako zorionez, ze helbururekin hemendikan aurrera, badakigu datorren asteko bandera oso preziatu dela, Zarauzkoa, Kontxa dator, Liga Amaierarako ze helburu ditu arraunlari honek eta klub honek? Bi helburu paralelo dazkau. Lehenengo helburua da guk arraunian geota kalitatea ondiloko arraunkera bat irabaztia eta pixka eta afinidade hori lortzia. Jon beha aldaketa batzuk, bosta puntu batzuk iten nahi da, eta soltura pixkatekinea hobetzen egia. Eta beste helburua gure liga eska hortan, oiarrak estian gure liga eska hortan aurrenak izatia, eta tandan gaur bezala irabaztia balin badakago hori gehiago. Oso ondo, zorionak eginiko lanagatik eta buelta hona izan Euskal Herrira. Eskerrik asko, zuek bai. Bueno, posi dira, Getariarrak. Eta posik izango dira Orioren jarraitzaile guztiak, erabaki dute hau, 10 segundo Donostiarrari. Mikel, badakigu, erregai depositoa nola zeuden, orain bai, ez da? Begira, batzu justutxo eta besteak... erritmo horren goratu du. Genero asko zuen orain digordeta. Bai. Getaria hirugarren izango da gaurko honetan, merito handiko zailkapena, begira, Oriotarren jarraitzaileak. Urtortzen dire horiek, kuadrilean. 11 segundo eder, hori da hori egurra, hori jok Donostiarari orain, Zierbena 21 batera, egun kaskarra gaur Galipoentzat. Azken luze harrigarri hori horrena. Hondarribia 26ra. Estropada eremuaren erdikaldera etorri da hori jo eta erakustaldia ematen ari dira. Guantxe berrogei palada. Iker Zabalak prestatutako mutila. Eskatzen eta eskatzen ari da Gorka Aranberri. Test bat egiten jardungo balia bezala, Ibon. Bai, azken luzean Orantxe luze honetan euneko eunera jarri behar dugun makina. Eta jarri eta ies egin. 12 segundoko errenta. Hori jorentzat, bai! 9. bandera urtengo ligan, Boirokoa dute. Donostiarra, 2. postuan, hortxe da, bai Donostiarra. 19 eta 57, Hondarribia azaltzen da pantalla, baina astu egin dira, orain Zierbena eta Hondarribia orantxe amaituta. Bueno, Oriotarren erakustaldi izugarria. 19 eta 34, pentsa ezazue. Oriok Donostiarrari azken ziabogan, 4 segundu eskas.
eta helmugan ia 13. 12 eta segundo. hirugarren ziagoa 14. minutuan segundo bat. Bukaeran, esan dugunean nola ote doaz indar horiek erakutsi du, horiek erakutsi duten nola zeuden, eta erakustaldia iruditu zait, azken luzekoa erakustaldia. Eta denbora ere, 19 minutu eta 34, atzo 19 eta 36, gaur 19 eta 34, denborak markatzen ari dira. Denbora ona, baina kontuan hartu baldin badugu 2017an Bermeok markaturikoa, 19-0-3koa, urruti. Baina iruditzen zait gaur eguneko baldintzak, ezberdina dira, plantillak, dana. Arraunketa, maila, iruditzen zait, azterketa objektibo bat egin da, ez dela ordungoa. Garai hartakoa, ez. Esan eta esan ari gara, horregatik nik hartzen dut poza, atzo 5 treneru, 20 minutu azpitik, gaur beste 5. 5 edo? Ez, oraindik hor 2 krono falta dira. Nasketa izan dute, Zierbenarena falta. Donostiarraren kronoa sakatzerakoan, bat-ematek hankaz hartu du, eta Hondarribiren kronoa zapaldu du, eta orduan horrek astoratu du, pantailan duguna galbaeti pasa behar da, baina begibistan ikusitakoa hori bai, hori inortxok ere ez du zalantzan jarriko. Orio nagusi, 19 eta 14, eta haundia benetan Oriotarrek hemen lortutakoa, asteburu borobila. Atzo nagusi izan ziren Apobrado Karaminalen, eta gaurko honetan Boiron. 2 bandera gehiago, motxilan sartu, eta bueltako bidaia, Zarauzko Ikurrina gogotsu prestatzeko. Eta beste datu bat, 18 arraunlarik estropada jokatuta. Hori ere oso garrantzitu da, taldearen barruko harmonirako, kohesiorako, humorerako, girorako eta abar. Bueno, Donostiarraren alde, esan beharko da, gauzak sailkapen aldeaetik eta ondo eta egoki zuzentzen direnean, eta oraintxe zuzendu dira, 116 punturekin Donostiarra dela 2. eta Zierbena 3. 115ekin. Gero Bermeo, Zarauzko lehen jardunaldian, Ohorezko txandan arituko da, 102 puntu ditu, Hondarribiak 101. Gaurko sailkapena, hauxe da, Oriok Donostiarrari 9 segundo, Getariari 11, Urdaibeiri 12, Lekitzarra 16, Zierbena 6, 7 Hondarribia, gero Ares, Kaiku, Cabo da Cruz, San Juan eta Ondarroa. Eta sailkapen nagusian, 12 jardunaldi jokatu eta gero Oriok 140 eta 9 garaipen. Donostiarrak 116 eta garaipen bat, Zierbenak 115 eta 2 bandera. Gero, 4. Urdaibai 102 punturekin, Hondarribiak 101, jarraian Getaria, San Juan, Lekitzarra, Ares eta Ondarroa. Ondarroaren atzetik, Bota Marra, 16 puntu daude, Ondarroa eta Kaikuren artean, eta Kaikuk Cabo da Cruzi 10. Beraz, eta gaur 10 egin duen, Cabo. Baina Kaiku 9 izan data. Patroien sailkapenean, patroien lehian, Kaixamank sariari begira, Amunarrizek 12 puntu, Goikotxeak 11, Unea Zeitzagirrek 10. Eta sailkapen nagusian, lehen tokian, Amunarriz 105ekin, Gorka Aranberrik 82, Egainak 79, noski, Egainak gaur ez du estropadarik egin, alde horretatikan, badu kalte bat ez, eta Xane Zimenok 78, gero Lazkano, Eizagirre eta Arkaitz Diaz. Bueno, Amunarriz etorriko da lehenengoz, patroi onenaren elastikoa jasotzera. Hau 7. Hondarribia. Eta azkenengo txandan, Aizea, lehen txandan izandakoaren parekoa, 4,7 kilometro orduko. Gauza raroak gaur hemen, Aizeak goraberak, 2. txandak Aize ufadarik gogorrenak, begira, orain txari da gora egiten, berriro ere Aizea, eta azpikoa batek daki, hor zer gertatu den. Bueno.
Patroien sailkapen nagusian, Amunarrizek 105 ditu, Gorka Aranberrik 82, Egainak 79. Datu zehatza hori da. Ara, egira ze jartzen duen. Zigorra, 3 segunduko zigorra hori, TVko lankidek eskatutako popakama, minikamara, ez jartzeagatik. Bueno, orantxe izan dugu horren berri. Bai. Eta bekaldera begiratu dugulako. Oharretan agertzen da hori. Orio izan da azkarren lehenengo luzean, bigarrengo luzean ere bai, 3. Getaria, eta 4. Orio berriz. Ikusi dugun denbora, Mikel, zigorra aplikatuta. Edo aplikatu gabe izango da? Bai, aplikatuta. Nik 19 eta 24 eta 34 apuntatu dut, eta orain agertzen da 36. Bueno, Ibon, hemen norabide. Begira. Ia dena kanporantz nola estriborra bilatzen joan dira, zuzen, gaur hemen ez uzteko handirik izango azken luzera arte behintzat. Zabalago atera da, nabarmen Orio, bigarrentziagotik zuzen Donostiarra, Hondarribi ere bai, Estriborrantxera, Zierbena ere bai, Gorka ere bai, eta begira zer bilatu duen Arkaitzek, erdia, zerak ere bai, Hondarribiak eta Orio jodu nabarmen Estriborran dena. Bueno, datuak hor dira. 3. luzean azkarrena Getari izan da, beste 3 luzeetan, lehenengoan, bigarrengoan eta 4. Orio. Hondarribia orantxe, agintarien ontzira hurbilduta, eta elastikoa hartuko du Joseba Amunarrizek. Errenta handia du patroien sailkapen horretan. Falta diren estropada kontuan hartuta. Gorka Aranberri hurbil dago, baina bueno, altxorra ez da txantxetakoa. 23 puntu buruz dira batean egindako kontuen arabera. Sailkapen nagusia, Miguel, beste bi helduliku eder baditu, bigarren posturako leian, Donostiarra eta Zierbena puntu batean, bigarren lekurako eta 4. eta horrezko txandan aritzeko, Bermeok aurre hartu, eta Hondarribiarekin ere, segundo bakar batean, hemen ere, gerra hori. Bueno, txaloak Amunarrizentzat, belaunaldi berriarentzat ere ona, Hondarribiko eskifaiarentzat, naiz eta gaurko estroparen ostean sailkapena ikusita, ez diren oso pozik izango, ez? Ez, batez ere, 4. lekurako porroka horretan Bermeok 1, 2, 3, 4 puntu jandizkie Hondarribitarrei, eta nola baitere 3. txanda horretatik erori egin dira. CaixaBankeko Jesus García Piñeiro koordinatzaileak eman dio elastikoa Amunarrizi, eta orain Oriotarrak hurbilduko dira, batetik lideraren elastikoa jasoko du Gorka Aranberrik, eta gero Boiroko alkate jaunaren eskutik, Jose Ramon Romeroren eskutik, Boiroko 35. bandera. Horain, bai, ekarri aldia, Mikel. Bai. Hau orain dela 20 minutu sartu izan balitz. Berandu xamar aukeran. Getariarrek salvatoreak biribiltzeko, iruditzen zein. Bai. Aukera hortxe izan dute, baina naturak erabaki du ezetz. Horain, bai. Horain, bai, aizea. Bai. Berezia dira, hemengo estropada eremu hauek. Oso berezia. Dira batean, jatorrak. Eta hau horrela xegongo da, kabutko amarrak artean, marterdiak artiko, horrela xegongo da. Iker Zabala hurbildu da. Eta zerbait esan dio Borja Rodrigo jaunari. Bai, eta erlojuari erreparatzen ari zaio, Rodrigo. Zerbait esan dio. Maniobra egiteko zailtasunen bat ere bada. Eta presari gabe ari da Gorka Aranberri aldentzeko edo eskatu diote Oriotarrek, ze agintarien ontzia bitin bat
balitza inguru horretatik aldentzen ari da. Nire ipatu dugu, Mikel, gaur bost aldaketa egin ditu, Adur Tapia, Oian Gozategi, Asier Karbaleda, Jon Urreizti, eta Aritz Lizarralde, sartu dira Peraz, asteburuan, 18 estropalari, 18 arraunari erabiltu Zabalak, Iker Zinkunegi, eta White, Astigarraga Gazteek, aste honetan... Bueno, hauei ere eman ziren estropada Zabalak. Bai, Zinkunegiri Astigarragari bat, eta irabazi egin zuten, eta Zinkunegiri gehiago. Espaldatik, estribor espaldatik. Eta nolabait iruditzen zait Iker Zabalaren neurgailu hori ere izango da. Batetik noski eta aurrena banderak eta emaitzak, eta bestetik gazteekin eta arrobikoekin egiten duen lana, zema gazte sartzen dituen eta abar. Zinkunegi, nire datuak oker espadaude, Galiziara 4 estropada egin da etorri zen. Beraz, ez da triste ibiliko mutila. Adoaz orain Oriotarrak. Ez da Karbaleda ere, Mikel, San Pedro ibili. Asteburu estropada bat egiten ari da. Hola, titular bat emateko. Bai. Hortxe etorri, toste irabazteko borrokan sartu, entrenatzailetzak dakarren presio alde batera utzita, pentsatzen dut, ez dut aspaldi birarekin zegin, gozatzen. Nik itzegin nuen berarekin, Castron Espainiako txapelketa irabazi zutenean. Eta esan zidan nahi zuela bere ibilbideari beste era batera errematea ematea, eta gozatzen ari zela, eta posik ari zela. Horiz jantzita, eta oso alai ikusi nuen gizona. Lehen ere aritu zen hau horion, Bai, hori da. Badoa Gorka. Ez dirudi, oso lan erresa, baina... Presari gabe dabiltza. Bai. Maniobra zaila dago hemen, Bai. Orantxe, bezarka da. Begira Palizaren gain gainera. Teka Eligako presidenteari eta banaka arduradun guztie. Bai. Aizeak ere eramaten du. Palizaren ontzia. Palizaren gain gainetik pasada. Bai. Hor da, elastikoarekin. Bai, horixe. Ikusmin galanta eta teste izugarria guztientzat. Gaur Oriok nik uste aurkariak izutu nahi izan dituela, azkenengo luzean emandako erakustaldiakin. Jo egin du, benetan jo. Eta erakutsi zer duen. Bai. Eta normalean zarautzen titularrak izango diren batzuk, gaur kanpoan utzita. Euskalo zer darabilen buruan badirudi nolabait ere 18koa eta kudeatzen ari dela. Bai. Bueno, hauxe da, falta zaigun irudia. Oriotarrak banderarekin ikustea, txapelare eman diote. Kaba botila ere zabaldu du. Parrastadatxo orain, taldekidei. Eta Romero jaunak, Boiroko alkateak emango dio bandera. Oriotarren patroiari, Gorka Aranberriri. Aruntza doa, bostekoa, bezarka da. Eta bandera jaun Andreo! Bederatzigarren bandera aurtengo ligan, ez ahaztu aurrez, Gipuzkoa, Euskal Herriko eta Espainiako txapelketak ere irabaziak dituela. Urte borobilari. Urte harrigarria honetan, Orioko arraun elkartea. Ontzi barrura doa orain patroia. Hauek ere, bulta ez dute asarre egingo, Mikel. Ez. Arraun lagunakeko, eskifaiak eta tripulazioa bezala xe. Berdin. Arraun lagunak erakustaldiak ematen ari da, baita Orio ere. Biek bederatzi. Bai. Arraunak goian dituztela, agurtuko dugu gure emanaldia berehala. Eta baten gaur egun albistegiaren garaia izango duzue eta. Hor dira Oriotarrak. Patroiaren agindua entzuteko pronto. Eta betetzeko. Hor arraunak mutilak esanez. Aurrekalaria falta da. Bantxe. Zorionak, Oriotarrei. Gaztañazpi jauna.
Bueno, Mikel, Bukatu dira gure lanak, beste bisita bat izango dugu Galizia aldera, Agustuko azkenengo astean. Eta aurrengo asterako dagoeneko hau bukatu ez, edo hau bukatu berritan, eta torren asterako ja zain, Mikel. Zarautza joateko, ligak nire ustez, zalantzari gabeko ja han jotzen baitu, eta sekula ez du utxe egiten ere muar. Ederki, mila esker gurekin izan zareten guztioi, gora traineru estropadak, eta ondo bizi.